goazen barrura. Ongi etorri. Eta nola maitu zenuten hemen Japonian euskal etxea sortzen? Orain dela urte Japonia etorri ginen ikasketak egitera eta hemengo kultura oso ezberdina denez, Ez zitzaigun erreza egin kultura honetara moldatzea eta euskal kultura faltan botatzen genuen. Bai, oso kultura ezberdina dira, horregatik zerbait egin nahi genuen Euskal Herritik gertuago sentitzeko. horregatik euskal etxoa sortu dugu eta bertan euskal herriaren inguruko gaiak jorratzen ditugu. Japonia jende interesatuta dago euskal kultura. Bai, egia esan bai, Japonia asko euskal kulturan interesatuta daude. Baita errealeko jokalariaren Takeku hemengoa da eta bera japoniar gehiagori interesa piztu diote euskal kulturari buruz. Gaiten egin duzu bidairik euskal herrira hemengo japoniarrekin? Bai, urtean behin laguneko bidea txiki bat egiten dugu euskal herrira hemengo japoniarrekin. Zen gara dena ondo joan izana. Oso aberatsa da jakitea hemen Japonian euskal etxe bat dagoela. Eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko zuei eta bakizue Japonian bazaudete etorri bisitatzera. Sayonara! Arte!